Kaixo, a ber, behitu zelakaten hemen, behitu. Nola dakazu izena zu? Txiki? O nola zea, Lola, edo nola dakazu izena zu? Nerekin kozinatzea zatoz? Ze polita zean, eta ze garbia zauden. Kaixo. Kaixo, kanela deitzen da. Kanela deitzen da, bai, koloria baka kanelana, ze polita daun. Kanela, Kanela? Zerbait prestatuko jau jateko? Bale, bera prest dago. Bera prest dago? Jateko, bai. Ba, gu ere, bai. Kanela, txintxo egongo zea meniskina batian? Usaitzen nahi da, Bai, beti dago goze. Bueno, zoze prestatuko diogu. Adi lagunak, saio polita dator, eta asko ikasiko dugu. Txukun eta garbi eta osasuntxu mantentzen txakurrak. Kaixo lagunak, eguerdion, eta zurinez eurola, ongi etorri, zer moduz? Eguerdion, ondo. Dena ongi? Bai, ongi eta zu. Gu ondo, baina guantxe ze guztua da on kanela, ez da? Kanela gu baino beto. Bai, ez da, maian hanka jaten, ez da? Zeman diozu? Ba, trakia bat. Trakea bat? Bai, mastikatzen egoteko oso gustora egoten da, bai, trakia bat mastikatzen. Ona. Bueno, zu nutrizionista zea, txakurrena, ez da? Hori da, bai. Eta gaur ingo dugu gure errezeta, eta txakurra ere bai prestatuko jau jateko. Bai, partekatuko dugu, janaria. Ze, oso desberdina da behin elikadura eta gure elikadura? Diferentzia batzuk daude, bai, txakurrak haragi jaleak dira batez ere, orduan, gehiena izan behar da, proteina animalizkoa. Vale, oro jalea danetik jaten dugu. Hori da. Eta gainen asketa askokin jaten dugu, ez da? Bai. Garbi jaten dugu umitxoak bezala, ez da? Bai, hori da, dana egosita, eta, bueno, alden garbien. Bikai. Bueno, eta karri zu hemen, garbidogi. Zer da garbidogi zehazki? Garbidogi nire proiektua da, eta bi atal ditu ezberdin, alde batetik garbidogi denda fisiko bat da, Gasteizen, eta, bueno, txakurren higienerako, eta beti terapia naturalak erabiltzen ditut, beti ozonoterapia eta alden naturalen. Eta gero beste alde batetik nutrizio atala dago. Normalean nik egiten dudana da pertsonei erakutsi nola elikatu beren animaliak, txakurrak. Bueno, guk errezeta bat ingo dugu, brokoliakin, oilaskoakin, beste osagai mordo batekin, eta hor dakau, kanelantzako ere bai, brokolia, oilaskoa eta kalabasa. Hori da, bai. Oilaskoa beti egon behar da gehienen, portzentai handienean, eta gero barazkiak ere, baina portzentai txikiagoan. Lagungarri bezala, ez da? Hori da. Adi lagunak asko ikasiko dugu nola elikatu animalik, eta aldi berian ondo pasa, eta errezeta txukun bat aleginduko gehi. Bueno, lagunak eta zuri ingo deuna da brokolia gainerreta oilaskoakin. Eta hortako osagai hauek guztia dazkau. Hemen dakau brokolia. Gero dakau txorixerua, baratzuri hautza, piper hautza eta limoia. Ingo deuna da hau mostula xerra honditan, sartaiti pasa, eta gero laberatuko deu hemen prestatutako menjunjekin. Menjunjia jarriko jo eta labien erretzea sartuko deu. Gio, labetik ateatzen deunean, osagai gehiago botako izkio. Ingo deuna da sartaian, tipulina, baratzurila, barren gorrik, hori dena ondo goxatuko deu, gero oilaskoa sartuko deu, eta tomatia. Eta murrizten denean, ingo deuna da, brokolin gainean goiarakada ehar batzu jarri. Hoi jarri ondoren, ingo deuna da gainetikan, ingo deu krematxo bat, baratzuri eta gaztakin, eta baita ere, ogi birrinduakin. Gainetik sartuko jau, eta gainerretzea sartuko deu labea, gainetik urruskari gelditzeko. Eta labetik ateatzen deunean, ingo deuna da, ospinetako bat, tomate, intxaurra eta pasakin, eta gainetik botako jau plateraratzeko garaian. Ados? Eta gero hor dakauna da, babitu brokolia, kalabasa eta oilaskoa. Baina brokoli hori esan duen bezala, oilasko asko bihar deu eta brokoli gutxi. Orduan hor, soberakinak erabiliko ditugu, gero errezeta hori iteko. Perfecto, Ados? oso ondo. Kanela txintxo ibili, Jandu trakea ja, ez da? Bai, jandu bukatu du ja. Bueno, aberretzaten dan. Eta bestela hemen ibiliko etxe guztietan bezala, hueltaka, ez da? Hori da. Bueno, martxan jarriko gea, brokolia moztukoet,
jartzeko bertan, eta adibidez beharko ditut hemendikan bertan jartzeko 3 baratzuriale eta honeko beste 3. Vale. Ados, 6 baratzuriale zurituta eta pikatuta. Vale. Ados? Vale. Venga, Perfecto. zure kontu. Sartaia handi bat ateakoet, eta kontatu zenba denbora da kanela, gaztetxua da, ezta? Bai, urte eta piku gutxi gora bera esan ziguten, bai, adoptatu genuen orain dela gutxi. Adoptatua da. Bai, Orain dela gutxi? bai, orain dela 3 aste edo gutxi gora bera. Ba, ze guztua da ja zurekin, Bai, ezta? bai, Eta gurekin ere bai. Pasa bat, oso ona da, oso txakurrona da. Bai, Eta ze arraza da? Dauka mezkla bat, ez dakigu malinoa, beste errazaren batekin, edo horrelako zeo zer. Bikain. Eta nun adoptatu zenuten? Non, Bai. Galiziarra da. Bai, Txakurra hau, bai. Olarruare gustatzen zaio orduan, honei, eh? Seguro, baiet. Seguru baiet. Bai, Moañan, Pontevedra ondoko herri baten. Eta nolatan, handikan? Ba, ikusi genuen bideo bat, birala egin zela. Bai. Ze bideoan agertzen zen kanela oso triste, Bai. euria ari zen, eta bera hor zegoen super triste, eta bideo hori birala egin zen, eta guk ikusi genuen, eta, bueno, esan genuen hau guretzako da. Bikain. Eta area juntzinaten bere bila orduan, Bai, hori da, bai, Galizera junginen. Txukun, ezu gaina eskuak ez dituzu garbitu, ezin dezu zukaldean ibili, Hemen egon Kanela. txintxo, Kanela? Torri, Ze gauza ona dian txakurrak, nik beti esaten dute, egia esan, esaten duek izakin lagun honen diala txakurrak, eta nik beti esaten dute, zuk etxen usten dezu bikotea, zure gertatuko zitaizu, esate jozu, guantxen ator, eta gero eta berandu iristezea, eta gero eta azarreago hartzen digu bikotiak. Bai. Eta txakurrak, etxean usten dezu, Al eta gero eta revés. berandu juten baziak, gero eta bustan ageio moitzeu, Bai, ezta? arrazo daukazu, bai, Txintxua dian. beti pozik. Beti pozik, beti pozik. Bueno, eta, bueno, elikadura. Zertan nazten gea, beti izan da betu ematu txakurra hori da, soberakinak eman dizkio, gero pentsu industrial hauekin hasi gina ematen, Hori baina da. azkenian garbi jan behar dute behaiek ere bai, ezta? Bai, hori da, zuk esaten duzuna, lehen soberakinak ematen genizkion, eta, bueno, Eta lehenoko etxeko soberakina nahiko onak zian. pentsua baino beto asko sobeagoak ziren, ze pentsua azkenean da ultraprozesatua, ez? Badakigu guretzako ez direla onak ultraprozesatuak, orduan ba, gure txakurrentzat berdina gertatzen da, ez? Ez dakigu zer daraman pentsuak, oza, ez Ja. dakigu zer dan, bez? Gaina nik datu bat horrentzun duen, badaude marka onak, txakur pentsu onak itituenak, baino beste asko, ez dela ez da egila jartzen duna, osea, asko, fraude asko dagoela hor, ez da? Teknika asko dago osagaiak makiatzeko. Nik askotan ematen ditut hitzaldiak jendeak jakitzeko bereizten, zer daraman pentsuak, ez da erraza, legea ba, oso malgua da. Osea, usten diote edo zer gauza jarri dezakete premium, eta izan daiteke edozein gauza artoa bakarrik izan daiteke Ja. premium jarrita. Osea, Ja, igual hartua da premium, baina beste haragi guztik eta beste danak... Baina izan daiteke uneko 80 artoa, eta Ja. paketean premium jartzen baute, jendeak uste du hobeagoa dala. Eta elikaduran oinarria izan berdu proteina, ez da? Proteina animala hori da. Proteina animaliena Bai, gaina. Hori Vale. da, bai. Eta Ze askotan... haragi jalea dira. Haragi jaleak dira, eta ze botatzen zaie askotan pentsuetan eta hola, bai, hartua, arroza, osea... Bai, zerealak, Zereal asko, ez da? Bai, Dalako, punto diteko, ez da? dalako merkena, claro, eta gero su produktu asko, su produktua dira, gizakientzat ez dutena balio, ez? Eta Bai, ezurrak, asalak, eta... hori da. Tendoiak eta holakoak, ez Hori da? da, eta su produktu bezala jartzen dute, eta orduan ez dakigu zer dagoen horren barruan, su produktuen barruan. Eta bueno, truko asko erabiltzen dituzte makillatzeko zer daraman pentsuak. Bueno, eta orduan, nola elikatu behar da txakur bat? Zein da elikadura aproposena? Proposena da janari naturala. Egin daiteke elikadura egozia, edo egin daiteke elikadura gordina. Barf izeneko dieta, ez dakit ezagutzen duzun. Nola deitu diozu? Barf. Barf, ez. Ez duzu entzun sekula. Ez. Barf akronimoa dator ingelesetik eta esan nahi du Biological Appropriate Raw Food dala biologikoki apropiatuena, ez? Behaien naturan jango zuten bezala, ez da? Hori da. Zebera, txakurrak dira eiztariak, ez? Orduan, presak jango zituzten, ez? Orduan da gehien imitatzen duena
da barf dieta hori. Vale. Eta hori da dana gordinean. Bai, oiazko erdila eman da, oiazko erdila, eta bai azalak, ezurrak eta danekoa. Ezurrak eta dana, baina... Eta hori beste mito hori da ona, ez dakit egia da, nire aitak baserrin oiazko ezurrak eta ematen izkio, baina esaten du askotan, ez dakit, itxatxiten zaiela, esatik, oiazko ezur bat buskatzen danean hor, arantza asko sortzen dira, ez da? Ba, hori dago arriskua, baina egosita dagoenean. Gordina dagoenean, ez dago ia arriskurik. Ze egosita dagoenean, bai dago arriskua ezurra txikitzeko, eta bai da arriskutsua. Ez dut sekula gomendatzen ezurrak egosita. Baina gordinean ez dago arazorik. Bikain. Bueno, eta hor egongo dira proteinen barruan ere bai, ez dakit, haragi txurila, oilaskua eta ontxilla eta olakok, edo aproposagoak dira, ez dakit, estekiak, beti izaten da bai, barrukiak, gibelak, eta olako potentzi gehiago ematen diguela, ez da? Portzentai bat, bai izan behar du elikadura orekatu bat, gibela, eta, bueno, orokorrean erraiak, ez, deitzen dienak. Baina portzentai txiki baten, ze azkenean, zuk imaginatu txakur batek untzi bat eiztatzen badu, untziak duen... Gibel txikitxo bat jango du, ez da? Hori da. Orduan, portzentai txiki baten, 10% bat gutxi gora bera, bai izan behar dira erraiak. Eta txerrila ona da behientzako, behiare bai, danak dira, naragi mota guztiak. Arraia ere bai asko gustatzen zaie, ez da? Bai, arraia asko gustatzen zaie, eta gainera oso ona da, bai. Ematen du katuei da, bai, gustatzen zaiola sardinak, antxuak eta arraiak, baina gu baserrin arraian buruak eta gauzak eta gelditzen dianean, txakurrak amorratuak dira jaten, asko gustatzen zaie. Asko gustatzen zaie. Hori bai, gero zuri musu ematea etortzen dira, eta hori guri etzegoen beste gustatzen. Baina askotan igual ez dituten gauza horiek guri etzaigulako gustatzen, baina ez behaiek ez duelako bihar, ez da? Bai, oso onak dira, bai. Nik gomendatzen dut beti, hastian bitan edo, arraia ematea, alba da, bai. Eta arraia zen modutan emango genion, bai gordina, egosita edo... Bai, baina, bueno, gertatzen dena txakur askori gordinean ez aiola gustatzen. Eta, bueno, orduan, eman diezaiokezu adibidez sardinak, latan edo sardinak freskuak, bai, horrelako... Vale, parrilla ez deu piztu behar emateko behi, ez da hori guretzako, ez da? Hori guretzako, hori da. Eta, zein izango zen barazki egokienak edo zereal egokienak emateko? Zerealak ez dira beharrezkoak. Ez dira beharrezkoak. Zerealak ez badiozu ematen, ez da zer gertatzen, ez dira beharrezkoak. Baina barazkiak, adibidez gaur dakoaguna brokolia, dauka antioksidante pilo bat, kalabaza ere bai oso barazki ona da, oso suabea da, sistema digestiboarentzat oso suabea da. Adibidez, txakur bat aldatzen lantzen denean bere elikadura, kalabaza oso barazki ona da, transito horretarako oso ondo egiten dio kalabazak. Bueno, hartuko eskizun nik 3 edo lau, honeako. Eta, bueno, gehiago indituzula, gehiago botako ditut. Eta hauek gordeko ditugu gero botatzeko gainetik bota berde unei, bale? Bale. Hau nahiko, hoen hau bota hemen... Jarraituko dut, Bai, hoen hauek txikitu. Bale. Bai, horiek nahiko izango ditugu. Gordeko ditut nik, hemen txe. Eta hemen. Bai, ni botako eta hor daka sakarrontzia. Bai, sakarrontzia horre bai eukitzen dugu, hemen bai, baina kanela nerviosa jarria eta honeak ekarri dut. Dago kanela. Kanela hortik egongo da, ezta? Handao. Lasaitu egin da, ja, bai. Bueno, ni txakurra beti ukiet, Bai. Oain baserrin dakau, etxian ez dakau, baina uki izan dut ere bai. Txakurrak bai, askotan ikusten dira, ez dakit, gero bota iteue, baina askotan ez dakit tripak eta arra euskatien belarra jaten da ere azten dira, ez da? Biaiek ere bai, ez da? Bai. Gauza puntual bat izaten bada, ez dago arazorik, baina asko ikusten baduzu belarra jaten, zeo zer daukala seguro. Karentzi badakala, oso falta zaiola, ez da? Edo reflujoa, edo, bueno, ez dagoela gustora, ez? Zeo zer pasatzen zaiola, normalean da seinale, bai. Gauza puntuala bada, ez da zer pasatzen, baina asko egiten badu. Eta, zea holkuak eta ematen dituzure, bai, ez da? Daudenian gaizki, o berakoakin, edo... Bai, adibidez, berakoakin daudenean, oso erreza eta oso eraginkorra dana, da adibidez moro salda, ez dakit entzun da daukasun. Moro salda? Ez. Zer dara horrek? Bai, izena da Austriako mediku batengatik, pediatra bazan, eta bueno, errezeta honekin gastroenteritis, batez ere aurren gastroenteritisak saihesteko erabiltzen zuen.
eta txakurrentzako oso eraginkorra da, eta da bakarrik azenarioak, Bai? urakin egosi eta salda bat egin. Azenarioak urakin egosi eta salda batin. Hori da, gatz apur bat, ze normalean berakoarekin deshidratatzen dira apur bat, baina oso gutxi, eta listo. Eta egun bat horrekin bakarrik, eta normalean konpontzen da. Biztarantzako hori hona izango salda hori, ezta? Azenarioa esaten duela beti hona da biztantzako. Gun ere jo bai esate genion, azenarioa oso ona da biztantzako, eta bakizuz esatezun jobak. Zer? Nik oso ondo ikustet, aito nahi eman. Ai, ama. Bueno, hemen, nasketa bain deu ikusiko zuen, guain gainetik emango jau brokoli jai, gatzare bai jarriko dugu pixkat, vale? Eta hau, behitu guain, hautza botaet, nahiko lodila geratu zaigu, botako jot limoian zukua, baina oso potolo gelditzen bada, aldio urpixka gaitu, Aldio urpixka gaitu, nik usten dut limoi zukuakin, ja, nahiko ondo geldituko gara. Bueno, ondo. Eta, ordun, generalen, nahiko gaizki elikatuta daude, gure maskotak, txakurrak, Pentsuarekin elikatuta daudenak, bai. Bai, Bai. Ez dago pentsuen bat ona dana, esatezu pentsu honek merezi du pena. Ez. Ez, niretzako ez dago pentsu honik. Pentsu honik ez dago. Ez da existitzen. Daude batzuk... Bai, hori da gu boltsako gauza jaten egongo baina bezala, ez da? Hori da, egunero janari guztietan, ematen badiozu puntualki basta ezer gertatzen gure moduan, baina egunero eta janari denak berdina jaten, zuk imaginatu, egunero bola batzuk jaten, sikuak gainera. Egunero txetosa jaten da jampersak, Hori da. Eta gaietak afaltzeko, gaizki. Bai, horregatik, Eta hor badaude mito batzuk, edo ez dakit, batzuk esaten due egunian behin janda nahikoa dala, astian behin jangabe ustia txakurraire bai ona dala, zatikan behiek naturan ez du jaten gu bezala ez da goizian, gozaldu, bazkaldu, afaldu, ez? Bai, hori da, ona da, egunean behin bakarrik ematea. Nahikoa da behin bakarrik ematea. Bai, baina, bueno, askotan ez da errazaz oso jatukna dira, eta, bueno, ohitzen baduzu beste modu baten, ez da erraza izaten. Gure moduan, guretzako ere ona izango zen. Baina gero igual, jatorduan zerbait txukuna jan, baina gero trakia bat, edo pixkat entretenitzeko eta pixkat lasaitzeko, ez da? Hori da, bai. Bueno, hementxe, barazkin martxan jarri ditugu, ikusi zuen brokolia, sartaia markatu deu, mejungia jarri diogu gainean, eta laberatu ingo deu. Pinta ona. Itxura ona hartzen ari da, ez da? Bai. Bueno, bago hartxirrik itxarraka, eta bitarten ingo deuna da, erreportei bat ikustea jungo gea, bale? Salain jatetxea jungo gea, beran dao, eta betiko zukalde itegue bertan. Guantxe gaude. Eguardion Joseba, ni Iñaki naiz, berako Zalain jatetxeko sukaldaria, eta gaurkoan gure jatetxea erakutsiko dizuet. Zatozte? Zalain jatetxea 80. hamarkada hasieran ireki zuen, nire anaiak, osaba batekin batera, jatetxe txiki bat zen, jantoki handiago bat egin zen, ostala ere bai badu, bi gauzak uztartzen dituzte bai jantokia eta bai lo egiteko lekuak. Hemen batez ere astelehenetik ostiralera eguneko menua ematen dugu. Langile jendea, inguru hontan olako faktoria honiz daude. Orduan olako jendeakin lan egiten dugu astelehenetik ostiralera. Eta asteburuetan batez ere karta eta menu bereziekin eta pixkoat bertze janari mota batez egin izaten dugu. Tradizioa edo pixkot erabiliz, batez ere haragiak, arkumeak, olako jakiak, eta hain hurbil egonta itsasoare bai, arrainekin ere lan desente egiten du. Gipuzkoa aldetikan jende handiz dator, gu gure kokapenagatik eta ohitura handia dago, beraiek erratuten bezala mendialdera etortzeko, ez? Gu mendialdearen sarreran gaude. Orduan egia da, bezeru desberdinak harrapatu ditzakegula bai astean zehar eta bai asteburuetan. Jendeak onat etortzen denean badeki zer nahi duen eta zehatz etortzen da legatz betea itsaskiarekin jatera, bildotxe herria, badire plater batzuk behar bada ez ditugula aldatu joan den 35 urte hauetan, ez? Eta gero egiten ditugu karaiko platerak. Eta orain sukaldera pasatuko gara eta hemen arrakasta handia duen plater bat prestatuko dizuet.
Gaurkoan aukeratu duen errezeta txerri masailak ardo beltzetan gisatuak izango da. Errezeta hau aukeratu dut, beti oroitarazten dit, sukaldaritza ikasten hasi nintzenean eta genituen sukaldatzeko moduak eta tradizioak eta gaur egunean dena hain azkarra eta den garai hontan pantxo-mantxo eta goxo-goxo gisatze hau bukatu denez, gu pixkoat gara lehenoko aspaldiko garaiko sukaldariak eta olako giso motelen maitale bezala. Lehenengo hasiko gara, plateraren oinarria prestatzen dela barazkia. Barazkia preparatuko dugu, tipula, azenarioa, porrua eta baratxuria. Zatitxo txikietan puskatu eta erregosi ingo dugu olio tanta batekin, motel-motel eta poliki-poliki erregosten joan dadila. Beratx egon arte eta kolore pixkoat hartzen den momentu arte. Momentu horretan baztertuko dugu eta txerri masailak hartuko ditugu. Zerri masailak ingo ditugu gatza eta piperrakin eman, irinetan pasa eta prejitu. Oliotan prejitu, kolore gorrixka bat hartu arte, haragiak itxita gelditu dadila, bere salda guztiak eta barrenan gelditu daitezen. Eta hori, behin presigituta daukagunean, barazkietan botako dugu. Eta gero, hartuko dugu brandi edo koinak pixka bat, eta bertan bota eta su eman flameatu dadin. Eta bukatzeko, ardo beltzak behar du izan ardo ona, konprobatuta dago, ardo beltz on batekin, giso askoz goxoa gelditzen dela. Reduzitzen utziko dugu, eta bukatzeko bustiko dugu haragian salda batekin. Tapatu eta orain heldu da prozesurik luzena, ze izango zela ordu bat eta laurden, ordu bat eta erdi inguru, egon beharko luke motel irakiten eta haragia beratxa eta goen arte. Eta gaurkoan egingo diguna da laguntzeko olako guarnizio beresi bat, izango dela sagarra eta tomatez egindako txutnei bat. Eta hortarako behar dugu pinoiak, mahats pasak, eta laranja zala eta zukua, eta ozpin tanta bat, eta horrekin egingo du konpota gisako bat, txerrikia den guztiari, gozoa den guztiak ongi doakio, beraz, guarnizioa egingo dugu tomate eta sagarraz egindako txutnei hau. Venga, gelditzen zaigun naski hori birrindu egingo dugu, haragia bertan sartu eta 5 minutuko gozialdi bat eman eta plateraia prestatuta edukiko dugu. Eta hori izango da plater nagusia. Batzutan fusioak egiten ditugu, errezeta tradizionalak gauza modernoagoekin, bezeroari zerbait desberdina eskaintzeko gogoz. Joseba, hemen dugu gure platera, txerri masailak ardo beltzetan gisatuak, nahi duenak probatu, badekin non gauden, berako zalain jatetxean, gonbidatuta zaudete, mila esker eta nahi duzuen arte. Hau, Painaki, ze gauza goxua indezun eta iteitu zuen. Ai, ama, eharra jatetxea, betikua. Bueno, eskerrik asko eta gurian jarraituko dugu. Barazkik hemen dazkau martxan, vale? Tipulina eta baratzuria. Guain, barren gorri botako izkiot, pixka sukaldatzen dienean oiazkoa eta tomatia. Hoi martxan dakau. Gero hau, gazta inbiar deu gainetik botatzeko. Baina, gu bazkaldu behar deunean, kanelak ebai bazkaldu beharko, hemen da bilela hueltaka. Trakea baten bila dabil edo janarian bila. Orduan, prestatuko dugu janaria, bale? Bale. Ura jarriko eta gozten. Bale. Zer gartzen dezu, ura soberan, gutxi, nahi... Gutxi, bai, gutxi, justo nahikoa. Behar duena, bale. Behar duena, hori da. Gatza tanto tatzen diozue, ez? Normalean ez. Normalean ez. Gatzi gabe, bai. Vale, Ez dute behar. Betu, brokoli puixketa horiekin, zer izango, gehiagita dana? Hau gehiagi da, bai. Bale, bazuk hartu bihar dezuna eta bota bertara, bale? Bale. Kalabazan ebai puixketa bat moztu, Bale. eta bota bihar dezuna. Bale. Nik hemen berotzen jarrikoet. Bale. Venga, hoi zure kontu, eta esan dakoa, nik jungo naiz nasketa hau prestatzen. Egongo Gero dugu hori- dana, eta gero atarako dugu gaurko orako, edo zer egingo dugu? Bale, nahi bat zutena bota, baina hoi askoan kantidadia hau da katemen. Bale. Orduan, honekin, portzentai honekin jolastu pixkat. Bale, Bale. bale, perfecto. Ze botatzen zu, azal eta guzti? Ez, Ez, azala azala kentzen kentzen diot. duzu. Bota alda, baina Bale. ni normalean kentzen diot, bai. Bikain. Bueno, eta, baskariaz, nola kudeatzen dezu animalintzako? Behin iten dezunean gehiago prestatzen dezu, edo nola iten ni dezu? normalean gomendatzen dut gutxienez aste baterako. Aste baterako prestatzen duzu. Bai, txakurra handia bada,
aste baterako edo gutxienez, eta txakur txikiekin 15 egunerako preparatzea oso erresa da. Zer egiten duzu, eta izoztu poltsetan edo Hori da. izozgailuan edo... Bai, hori da, kalkulatu eguneko razioa, eta gero izozkailuan sartu, eta horrela ja daukazu ja dana prest 15 egunerako. Eta zenbat jan behar duten, txakur batek zenbat jan behar du? Segun gauza ematen asko. baiozu, nik dakat labradore bat eta guak irentxiko luke, baita 10 eguneako egiten dezuna, dana irentxiko zuen. Diferentzia asko daude, razaren arabera, adinaren arabera, adibidez kanela ni hasi nintzen, nik uste nuenakin bere pisuaren 2%, 2,2 izaten da normalena. Baina ikusi dut, berak behar duela askoz gehiago, ze energia asko daka. Metabolismo oso altua du eta energia asko du. Gainera lehenengoko egunetan oso urduri zegoen. Eta gehiago gastatzen dure, bai, ezta? Bai, askoz gehiago nabil ematen 4% gutxi gora bera. Garrantzitsua da orduan pixatzia, eta gero, segun zenbat ariketa egiten duen txakurrak, ez dakizak bezala. Mendi buelta asko egiten baditu, gehiago beharko du. Hori da. Bai, belardien buelta txiki bat bakarrik ematen badu, gutxiago beharko du, ezta? Ja, sartzen hasten direnean, gutxiago ere bai, ze behar dute, ze ja aktibidadea jaisten da. Orduan, ikusi behar da gutxi gora bera, ze txakur daukasun, eta... Gero, ohituta gaude txakurrak gizenak ikustea. Bai, asko. Gizakik bezala, ezta? Baina, batzutan daudenian ondo, irurgitzen zaigu, argala da hola, ezta? Bai, hori da problema gero eta larriagoa. Gainera, nik idazten dut newsletter bat egunero, txakurrei buruz. Eta atzo justo idatzi nuen tema horri buruz. Nik txakurrak ere bainatzen ditut nire dendan. Eta justo joan zen astean bainatu nituen 4 txakur, zeudela oso lodi. Gauza bat ja pena ematen zizula, ze mugitzeko eta dana orasoekin. Eta gero eta gehiago ikusten da hori. Eta hor gero etortzen dira artrosisak eta historiak eta bihotzekoak eta guri bezala, ez da? Eta direktio bate ondo egiten. Bat zen bulldog frantzesa, ez dakit bakizu ze arraza den, ez? Bai, txiki bat hola. Bai. Arnasteko arazoak eukitzen dutela ja normalean, eta ja zegoen superlodi, orduan arazoa askoz gehiago. Kriston pena eman zidan egia esateko, porque... Eta horiek dietan jartzen dituzu? Nola, esaten dio, aholkatzen dio zu dieta egitea? Jendeak nahi badu, baina jendea... Ohituta premio ematen, ez da txakurra posik egoteko, baina... Eta gaina pentsua ematen diote light. Eta gero eta gutxiago, baina ez du funtzionatzen, ze pentsuak egiten duena da txakurra inflamatu. Esaten dezuena, azkenean pentsu egia dira... Txerriak loditzeko erabiltzen dian bezala, ez da? Irina askokin eta ez da batek egokiak. Batzutan ja bakarrik elukadura naturalarekin hasten direnean, askoz gehiago jaten dute eta desinflamatzen joaten dira, modu naturalean. Eta orduan, zea holkatzen dezu adibidez? Ematen diozu, zuk egiten nahi izan errezeta bezalakoak? Bai, batzutan bakarrik astearekin ja elikadura naturalarekin, buelta ematen dio arazoari, bai. Eta, esan dezula, garbitzeko leku badakazula. Gaur egun, niguan telebistan nahonetikan, gehiago txukuntzen nahi, hilea pandegira eta gehiago juten hemen txakurrak ede, gehiago eta dotoreagoak ikusten dira, ez da? Jende juten dira... Bai, baina, guapo jartzea eta guapa, ez da? Ez da nire dendaren objetiboa hori. Bakarri da txakurra bainatzeko, ez da pelukeria, ez da pandegia. Da ingenizatzeko, ez da? Bizkat txukun ibiltzeko. Hori da. Gu bezala nik adibidez alabai zorriak eta kentzen ibiltzeko eta behi karkakusuak ere bai eukitzen dituzte eta hori dana ondo kudiatu bihar dare bai, ez da? Hori da. Eta bertan, adibidez erabiltzen dituzu ere bai, xaboiak, garbitzeko gauzak eta naturalak, hori garrantzitsua da, ez da? Ni beti saiatzen naiz dena naturala erabiltzen, zen ere lehengo txakurrak lagun deitzen zala, arazo pilo bat izan zituen azalean. Orduan beti erabiltzen dut aldeen naturalen eta ozonoterapia erabiltzen dut. Ozonoterapia, zer da hori zehazki? Ura irtetzen da ozonizatua. Ozonoa da gaz bat, orduan daukat generadore bat, eta zuzenean dutxaia ateratzen denean, irtetzen da ur hori ozonizatua. Orduan onura asko ditu salentzako,
artrosiarentzako, antiinflamatorioa da, oso ondo doa gauza askotarako. Bai. Hortzak, bai, ikusi txakurren bat hortzak garbitzen. Garbitu bertzaizkie hortzak? Hortzak modu naturalean elikatzen badituzu txakurrak, normalean hortzak garbitzen dira modu naturalean. Baina ikusten baduzu nik beti behiratzen diete hortzak txakurrei daukat mania hori, bainatzen ditudanean eta badakit txakur bat pentsuarekin elikatuta dagoen edo ez, ze pentsuarekin elikatuta daudenak. Txintxarrak eta sarropio bat. Sarropio dakate, Bai. Eta usai oso txarra. Alientoa gero, ez da? Bai. Hori ere bai izango da desberdina segun ze arraza dan, ez da? Batzuk, ez dakit, babosu hauak dira, bestiak ez dira hainbestekuak, ez da? Arraza txikikoak sarroko arazo asko eukitzen dute, osea, handiak baino gehiago, baina diferentzia asko dago esaten dizuana elikaduran. Gaur egun gerota normalizatuago dago zela da, anestesia orokor batekin hortzak garbitzea, baina ni iruditzen zait... Bai, iruditzen zait astakeri bat. Beharrezkoa da, ez? Baina normalizatzea horrelako gauzak, ez da normal. Bueno, eta badakite bai, bendimat dakazula janaria saltzeko gara. Bai, hori da. Zer motatako elikagaia topatuko ditugu bertan? Ba, nik bendinean daukat salmentan, nik gomendatzen ditudan elikagaiak, adibidez, txutxeak, trakeak, elkanerari eman diogun alen, gero latak ere bai, osagaiak zainduak daudela, danak direla naturalak, eta horrelako gauzak saltzen ditut. Suplementuak ere bai, omega-3a, adibidez. Vale. Eta ez da kasu adibidez, ja pentsatzen unik zen neukala, gaur egun karniserita jute zenian bezala, kroketak, lasainak eta hola janaria prestatu holako errezetekin. Ja, bueno, ideia bada, ez da? Ideia bada, bai. Taperra izaldu, eta... Bai, ideia bat izan daiteke. Antzekoena dira latak badauzkat, bai. Marka desberdinetako latak eta zuk saltu dituzu. Badakizu marka honak dianak, hori da, nik lan egiten dudan markekin, eta hori badaukat, bai. Egia esan latana beti ezagutu dugu gehiago, katuentzako, ez da? Bai. Nei bentsa burura etorte zai katu jana latan barruan, ez da? Bai, txakurrentzako badaude ere, bai. Gertatzen dana da, dagoela aukera oso handia gaur egun, orduan jakin behar duzu osagaiak irakurtzen. Hori da arazoa. Bai, hori da zean bezala, ez da? Gero ere bai, egoten dira, embutido batzuk txope erraldoi batzuk bezalakoak ere bai. Oiek honak ere eta ezain honak egongo dira bai, ez da? Danetari dau horregati bai, dau hain merkatu handia gaur egun txakurrentzako, begiratu, jakin behar duzula zer begiratu eta zer izan behar duen, ez? Bere izteko, ez da erresa. Bueno, hau, holaxe botako dugu ja? Bai. Egostea? Hori da. Oilaskoa pusketetan, beranduago, aldi berean botatzen dezu, ez dakako iruditan? Bai, aldi berean, eta gero igual oilaskoa apur bat gehiago utzi. Barazkiak baino. Bale, oso ikan sartuko dugu? Bai. Bale, erresago topatzeko gero. Hori da. Ba, dena, egosten dakau. Hemen, kandelan baskaria. Beitu ze itxura, hau olaxe jateko ere. Itxura hona du, bai. Itxura hona. Ni bexamela pixka garriko nione bai, Bueno, horrela zeutziko dugu. Jarriko dugu gero grillakin, gainetik iteko. Eta bitarten jungo gea lolina. Loli da gure lore zaina. Eta asko erakuste dugu. A ber, guain maiatzeako zerrekin datorren. Badatorreta ja maiatza segituan. Oazen bertara. Eguerdion denori Loli zein Argarate naiz eta, beti bezala, Gorbeia Lora Zaintza Zentroan gaude. Zer gehiago udaberrian gaude. Eta gaurkoan landuko ditugu, alde batetik kalabazinak, landuko ditugu narzisoak eta baitare gardenia loreak. Asi eske guazen, astera. Bueno, kontate dizuen bezala, hasiko gara ezagutuko ditugu. Bai gardeniak, bai kalabazinak eta narzisoak baitare. Gardeniak, orain da garai ona gardeniak landatzeko. Gardenia azkenian nolako xuaizka txiki bat da, lore xuri bat du gozoa, usaia
potentea du, eta, bueno, azkenean gardenian lore xuri hori lotzen dugu txukuntasunakin, eta batez ere garbitasunakin. Bere kanta ere badu gardeniak, nik ez dakit kantatzen, baina igual Josebak bai, auskalo. Zer gehiago, udaberrian ja kalabazinak, hemen Euskadin matie ditugu pila bat kalabazinak. Orduan landatzeko momentua da, bai xuriak eta bai berdiak. Badakizue, berdiak zaporez eta indartsuguak dira, azala ere pixka bat gogorragoa bezala dute, eta xuriak suabegoak edo, bueno, kremak egiteko tarrela, hori sukaldariak jakingo dute, erabiltzen dugu. Zer gehiago, nik pila bat matie duten loriak. Zer dire? Narzisoak. Hauek nik itxekoak ditut. Ok sartu genitun gabonetan edo horrela, errebolak sartu genitun, eta bueno, atera egin dire. Baditugu, begira, hemen 3 bariedade. Hau lore txiki-txikia duna, polita da. Hau baitare narzisoa da, baina baitare lore erdi tamainakoa edo. Eta gero ditugu, hemen beti ezagutu ditugun, narziso lore handikoak. Nozbait kontatu dizuet. Narziso bezala ezagutzen ditugu. Hondarribin ez. Hondarribin dire pipa loriak. Ez dakit zergatik, baino pipa loriak. Orduan, pentsatu dut lore xorta goxo-goxo txiki bat egingo dugu. Alde batetik narzisoekin, eta niri pixka bat laguntzeko, ekarri dut hau, lore hau politia da, goxua da, eta deitzen diogu kamamila lorea bezala saltzen dute. Ez da berez kamamila, baina bueno, horrela saltzen dute, eta egila da hau loriakin nastuta, narzisoakin nastuta, politia gelditzen dela. Orduan besterik gabe, edozineko ditugu narzisoak itxian, eta ze politia egingo dugun lore xorta. Orduan hartuko ditut, 2 bariedadeak besterik gabe, nastuko ditut, eta kamamila lore honekin, sartu, nastua politia, bueno, nik bintzat gustokoa dut. Ze iduritzen zaizuen zueri, besterik gabe, hartu, goxo-goxo sartu. Bere berde guztiakin, batzutan berdiak entzen ditugu, baina berdia ere politio du narzisoak. Orduan, begira, nastuko ditugu, kamamilo pixka bat gehiago, begira ze goxo eta ze erresa, Hau itxien edozinek egite baduzu, Sartu eta kitxo. Orduan, goratu narzisoak hauek gure etxekoak dire. Zuek itxien baldin badituzue, aukera badago terrenuan itzi hor ondatu edo usteldu arte, edo moztu eta olako lore xorta goxo bat egin. Behin loria hori ondatzen da edo moztu baldin baduzue, gero errebola horiek, 2 gauz egiten alditugu. Edo utzi lurrian, datorren urtien berriz aterako dire, edo atera, egun pare batez pixka bat lehortu errebola horiek, eta gero armaio iluna eta fresko batian mantendu. Ta datorren urtian, urri aldera edo horrela, berriro sartu, eta bueno, 2-3 urtez ongi ateratzen dire. Gero ja berritu egin behar dire, baina 2-3 urtez ongi ateratzen dire. Eta errebola horiekin begira ze lore xorta. Goxoa, erresa eta askar egin dugun. Eta gaurkoan onaraino iritsi gara, ezagutu ditugu gardeniak, kalabazinak baitare eta narzisoak. Lastima zuek ezin duzuela usaindu narzisoan usai goxoa, baina zer egingo diogu? Gaurkoan esan bezala, onaraino mila esker eta hurrengo batera arte. Hau, Paloli, eskerrik asko zure aholkoengatik eta aurrenare hemen nengo gea ikasteko zain. Besarkada handi bat eta aurren arte. Gurian jarraitzeko, behitu, atea deun brokolilein jarriko jogu, nasketa gainean oiazkoa eta perretxikuta barazkiena. Hemen dakau, parmesano baratzuri eta ogixetua gainetik jarri eta gainerretzea sartuko dugu. Eta oiazkoa eta barazkik atea ditugu. Piskat epela da, ez dakit ostuin biharko jateko, ez da? Bai, apurtxo bat bai, hori da. Bueno, kanelan platera prestatu, eta nik ubitxona prestatuko edo, bale? Perfecto. Oso, ondo. Bueno, eta zuri, nola hasi zinen? Ni hasi nintzen nire kabuz, orain dela urte asko, nire lehengo txakurragatik lagun deitzen zan. Bai. Eta hasi zan azaleko arazo pila batekin, orduan jun ginen albaitari askoren gana, eta denak azkenean bukatzen zuten leku berdinean, medikamentu bat modu kronikoan, eta bueno, ni beste modu bat saiatu nahi nuen, oso txakur gaztea zen.
Eta, bueno, zor diote ideia Getariako albaitari batiz, berak esan zidan pentsua alde batera usteko, eta janari naturalarekin hasteko. Hasieran gelditu nintzen harrituta, zen ikusten nuen pentsu oso ona ematen niola, oso garestia zan. Eta, bueno, horri esker hasi nintzen investigatzen, eta horri esker nago gaur egun hemen. Bueno, eta esaten dutena gero mito asko daude, ezta? Badidez, betu, baratzuria daramaten janariak txarrak diala. Bai. Aldu dute jan baratzuria? Baratzuriak dira toksikoak, baina kantidade oso handiak izan behar dute toksikoa izateko. Kantidade gutxitanik askotan gomendatzen dute antiparasitario bezala, antiparasitario naturala da. Gomendatu eta da egiten dezu. Bai, kantidade txikitan eta oliotan jarriz zela da. Konfitatuta edo bakarrikan mazeratzen jarrita? Mazeratzen jarrita, hori da. Vale. Eta antiparasitario moduan funtzionatzen du. Eta oso kantidade handia jan beharko zituzten toksikoa izateko. Osea, 10 buru edo hortik gora. Vale. Eta gero, lakteo aldetikan, bai, esaten dute, badibidez, nire txeko txakora jogur poteak eharki txupatzen eta gaztan iskina dana jateitu oso guztak. Gazta adibidez, bai, ona da, o ez da ona, natural izan balin bada, bai, gero, prozesatu balin bada. Gazta ona bada, bai, guretzako ona bada, berentzako ere, bai, gaztaen artean diferentzia asko daude ere, bai, baina, eta jogurra ere oso ona da, adibidez. Esnea, horrela, esnea sin más ez. Frutuak adibidez, badaude txakurrak, nire baserrin bada, sasoi batzutan frutuak zuaitzetik lurra eroritzen diala eta jan egiten dituztela. Hori ze, ona da, frutu guztiak dia onak? Baina ze frutu adibidez esaten duzu. Ni badaki pikua jaten ibiltzeala. Pikua eroritzen dianean, pikua jate ditue. Bai, bueno, kantidade handitan ez da oso gomendagarria, baina gutxi bada ez da zer gertatzen. Vale. Eta badao frutuen bat ezin dutena jan? Adibidez, mahatzak toksikoak dira txakurrentzat, bai. Arduain behar da ordua mahatzakin. Arduain. Bai, bizi basara herri osoan, kontuzibili mahatzekin eta txakurrekin. Ez da komenigarria mahatza jatea txakurrek orduan? Ez, eta pasak ere ez, adibidez. Ez. Aguakatearekin beti dago mitoa, jendeak uste du toksikoa dela. Aguakatia, Bai, baina toksikoa dana da ezurra eta ez da normala txakur batek. Ezurra jatea, bai, hori da. Bestela, edo zer gauza galdute jan, guk elikatzen geanak behaientzako balekoa da orduan? Adibidez, legumbreak ez dute behar, legumbreik, zerealik ez dute behar. Jan aldute, baina ez da izan behar oinarria. Bikain. Bueno, eta zuri, orduan, zurekin harremanetan jarri nahi dunak. Bai. Gazteizen zaude, ezta? Bai, hori da. Denda fisikoa da Gazteizen daukat, eta gero elikadura lanak online bidez egiten ditut gehien bat. Eta nola topatuko dizu sare sozialetan, nola jarriko ja zurekin harremanetan? Garbidogi jartzen badute, garbidogi.es, Instagramen ere bai, garbidogi, hori da nire proiektuak, eta horri ikusiko zu bi atalak. Bakarri zaude hau guztian aurrian, zukiten duzu bai? Bai. Eta nun dago lan gehiago? Elikadura txukuntzeko arlo hortan, edo garbiketa arloan, edo nun pasatzen dituzu ordu gehiago? Egia esan orain elikadura arloan pasatzen ditut ordu gehiago, bai. Nire denda fisikoa da, alde batetik autoserbitzua, eta gero hitzordua ematen dut nik bainatzen ditudanean, baina bestela jendea joan alda eta garbitu aldu bere txakurra, bere kabuz. Ze ona. Eta orduan hitzordua hartu beharko da, zeatik anarea joan da lekua beharko da, ez da? Hitzordua bakarrik... Kotxe garbitzeko bezala, hola, gutezea eta... Bainera bakarra da, baina hitzordua bakarrik hartu behar da nik bainatzeko. Jendea bere kabuz bainatzeko ez da hitzordurik behar. Ja, area zaude, eta igual bi hiru daude aurretikan, edo eta itxoiten dezu pixkat, eta... Hori da. Ze berezia, ze ona. Eta nondikan hartu zenun ideia hori? Ideia hori, beste leku batzuetan ikusi nuen. Gazteizen beti egon da leku bat, baina oso zahartuta zegoen gasolinea baten. Eta beharrezkoa da, txakurra handia baldin badaukazu, etxean garbitzea ez da erosoa. Traketza da, bai. Bueno, hemen txe. Bueno, txura honek. Txura hona du, bai. Kanelana ere bai txura hona daka, Beitu, ez platera eratuko, hemen txera ateako dugu gola. Jarriko dugu horrela, Beitu, indeun ospinetako honen goieraka bat botako diore bai bakoitza egola gainetikan. Eta hau listo dakao.
Oi, ama, txukuna jarri behar gea. Kanela, zu ere bai jarriko zea txukuna, lasai, dano jarriko gea txukuna. Bueno, eskerrik asko, etortzeatik, Eskerrik asko, zuri. plazera handi bat, Berdin. zuei horreoteatik, eta guain, a ber, Hau da. undago, kanela, Kanela. kanela. A ber, onere, a ber, Kanela. a ber. Bueno, kanela gozia daka, baina nik bai, Lasai, lasai. Hau ere bai izan beharte eumeiai bezala, Bai, baina, asko oskain behar dela, hauek irentzi egiten du, ez da? Irentzi egiten dute, bai. Bueno, lagunak, besarka da handi bat. Agur.